Ba, oso ondo. Egunon, lehen behintzen dugu zari egunon, baina berriro zati kaltein izte bengo. Eta, ba, ikusten dut garen, jente haitu edagoela hurrien. Ramon, be, horrengo da. Zau, Ramon? Da, hemen, azkenengo, orduen entzun dut zen, ba, gauza, nebardurak, sakonagoak, harinagoak, hor gara konpontzeko, ba, betio, ba, hemen hau nezkero, ba, gaur iluntzen zen, zorruin gara atzera, konbiduten hau, zegoko plazarak eta dira eta bar. Zego, ba, zorruin gara atzera ikusi, ja, Claudio Landa dana gara gitu gutzu ez. Eta horregaz, ez dote, ez dote inora, bai, zailik ez dute zango, inora harrikadari bota gure. Ba, nire toka joan Xabier, ba, oso apalda, erakusten dugu, irakasten dugu, baina ez dakigu, ba, ez da behartzen, ez dozku hartzen, edo ez dozku kasuri egiten, edo kasun nori ingo dutzu da. Gu gamen esaten dugun guztia, eta urte betean, ba, iruan esango dugun guztia, ba, ba, Claudio Landa gazte betean danan kasuratzen dugu. Orduan nik hori lehen behirak hori iatzen eban, Euskaltzen diak urte osoan egiten dagoena, Claudio Landa lako batek desegin egiten dagoena. Eta nien hau, bakotxa bere ogibidea irabaztearen alde ez gitxiago, Hani Claudio Landari lagun moduen, ez dute sekula bera gazorarekin, baina estimo egin gotzet, bere alegin egiten dabil, ipin jabe, ordein jutze, eskatu jutze, dare moduko asko dagoz, baina nok eteben dauka hizkuntzaren duintasun minimo bateri eusteko ardura. Nor da hori? Hori ze topo gure nuke. Da badak inortzut dien, eta holako itzaldizidan behoten die, itzaldizidan behoten dabez, da dana gadoz, da dana gozo ondo, baina hizkuntzien duintasun minimo bateri eusteko halako multiplikazio efektua daukan medio batean gure referentziari gorena gaur ETB da, gurea esakeran ez behar bai irakasleena, baina ikasleena bai, daumeena bai, orduan hori guzti hori jakinda gorago referentziari ez dago Euskaltzen diak badago, baina Euskaltzen diak ze eragin sozial dauka holan inmediatorik bere alakorik, ba ez zein da. Ba irratiak eta batez be telebista, eta batez be unguen gan eta gazten gan. Orduan hor, sasoi baten, ETB nik labaien eri bezarritan entzun izan dutzat, eurak ETB ipini benean, euren buruan, ba, hizkuntzaren tratamentu gitxienez duin bat, sendo bat egitekotan izan zela. Baina ez hizkuntza degradatzeko tresna bat. Orduan, badagoz, programa asko, hizkuntza ondo tratatua dagoena, neu ibilina zolako beharretan, baina horre dira, ba, zirkuito, ez dut esango marginal batzu, normalean, ba, pelikulak eta olako estudio gauza, ba, ondo eginda egoten dira, baina nok jarraitzen dago hori. Hau da, beste hizkuntza zuzen direkto bat bateko hori, tertulietakoa, humorezkoa, hori da, ba, ikusleri gehienak atxigitzen, da, ikusleri gehienak harrapatzen dituena. Eta hor, orduan, hiztun egokiak aukeratzeko, zelan baiteko kalbaerik ezpadago, eta kalbae hori nok ipini behar dago. Orduan, ba, hau ez da nire gaira datorna, baina pixka bat, ba, Xabierrek hori esan dagoenean ez da euskue kasuri egiten da. Bai, kasu egiten da euskue, baina ez guri beste bat zuheri. Kasu egiten da, hizkuntzak beti jarraitzen dau, bere helburu edo referentziatik. Egiten da kasu, baina ez Xabier Altzibarri, edo ez behar bada hemen baion gauzarei, hizkuntzak bere legea daroaz. Orduan, hor, lege buruetan, goietan, uburuetan, eta hor, ba, ba, ikusten duenik eta tristegi ganera, eta salatu egin behar dut, baina ez Claudio Landa, ni nau Claudio Landan kontra. Enau bere lana aldanik ondoen egiten dabenen kontra. Nau, aginpidea eta kontrola daukenen kontra. Azken batean zabor basura bat edo basura asko edo zabor telebista bat edo zabor programa batzuk egiteko, bide batez, ba, hizkuntza bez zabor mailara
ba jaisten dugun hogeita orduan, bezango zuen, bai, eta da zelan egu jo, ba, ustantzien, nor ja, ba, ba behitu, izkuntzi degradatzekotan, sarratu ETV behinguen, da mendik goi urtera, ba, zozarengo. Holan, benaz bareuko, ez da, baina askotan hori da, ezin dozu impotentzia ikaragarri, ba, sentitzen dozu, sentitzen dugu, ze alegintzen garen apurra eta inbeste kostat egiten dana, ba gero edozein programa baten sartzen diren personajeak, edozein tertulietan, edozein alkarrizketetan, edozein udako jaietan sartzen dan zaborreria guzti horrek, ba horrek iruntzi egiten gaitu. Baina hori sartzeko kanalak ipin egiten dira. Eta bide batez esango zuen, ba nien ez normalean kalan horretan sartzen, ez dira guan etorten. Ba no? Orduan badago, hor kontrol bat. Orduan, nik hemen esango dudan zen gauza batzuk, ba, pixka bate, harinagoak eta izango dira eta burba da eskola, baina eta bar, baina gero, ba, hemen zagozen guztio, ba, aurkitzen gara, ba, impotentzia horren barruan, gure umeak, danak gure etxean, ba, berba egiten da bezalan bai natural, baina eskolan ezin dugu dominatu, eskolan ezin dugu giro hori, ezin da. Da, han esaten da, eta gora, eta ezin dugu, ze telebista eta kalea, eta bai, ezin da. Eta impotentzia orokor horren barruan neurri batzuk hartu leikesanen artean da buruetan espadago exigentzia gehiago da hizkuntzaren ganako alako leialtasun apur bat gehiago edo zer bada balekoa eta ikuslea eukitzeko eta ikuslea gehitzeko eta audientzia bagizentzeko ba edo zer bada ondo da hori bada lehenengo helburua. Ba horrean ez daigun egin euskaraz, egin daigun erderaz. Horri guztien duenik, ba, gure problema handia. Orduan, hemen esango dugu zuena, ba, euren baliotxoa dugu eta euren alegina egingo dugu, eta jarraitu dugu, baina gero aurkitzen gara, ba, beste, masa ikaragarri, munstro ikaragarri horreaz, da munstro horren barruan, ba, ba, salaptu egin behar dut, ete ben, eta irratietan, sartzen direla, beste ezein hizkuntzatan, ez da urripe, urreratzeri izango eleukienak, ia katalanez, zuek imaginatzen duzu, katalanez, edo gallegoz, gure irratietan entzuten dugu zan, esatari edo lokutore edo tertulikide batzuk sartu alizatea, ez dut imaginatzen, hori bakarrik, ba, geure hizkuntza gixiajo, zapaldu eta torturatu honetan, ba, gertatzen da. Ze, hizkuntzaren arauak eta hizkuntzaren bizitasuna eta horre, panik uste dugu katalan epe estimako da bezal horre, eta gallegoak, bai, ke, ba, beste batzuk, bai, baina joño, leku publiko batean, entzulen aurrean, hainbeste ikusle eta hainbeste entzule egon leitek esan, ba, medio batean, ba, berbetan ez dakiena ipintzea, berbetan badakiena baina erderazko pentsakera guztia edo berbeta euskeraz behintzat degradatu bat, baina asko de exito gehiago daukana. Itxuraz egiten dagoena baino, ba, hor, jagina hori kontrola da, eta kontrolak, ba, leku batzuetan dagoz, eta orduan alde horretatik, ba, konbidatzen zaituet, zorginela atzea. Hau esateko asmurik geneukan, baina, ba, azkenengo, ba, egitokai hau esan dagoen ari buruz, ba, guk hemen esaten dugu zen gauza, ba, lehuko dira, ba, maila bateraino, baina hortik gora, hemen, hortik gora eta algora, ba, mundu handia dago, eta sarritan, ba, bai korregoten gara, baina beste batzutan, ba, bai, geure estudiotxuak eta egiten gabizanean, da posik eta gero autoriak eta ikusten gabizanean, ba, joño, hemen, bai, hau zeo zer, joño, hau bado zeo zer, baina gero urtetun dugu gero pantailara, hau zer du, ba, da, zentzazin hori, ba, ezin da, alboratu eta ezin da, ekidin, da, hori da, ba, gure, orduan, ba, hori handi hori, ba, ezingo dugu, konpondu. Sarrera, uste bako, honen ondoren, ba nire gaia, ba nahiko harina, eta neure ustez, ba, politabe bai, eta zuentzako. Orduan, nik eskola mailan, ba zelan baite, ba bizkaieraz berba egiteko eta praktikatzeko eta bar datorren, da aridan, da zorionez, ba buelta emoten goazen, ba kontzientzia orokor horri, azken batean banaiko gauza evidenteak direla, berba egiteko maila diferenteetan, baumeari eskolan berba egiteko maila naizta batuan izan eskola horrek, ba derri horre uki behar deuzela, ba bere, ba mailak, etxeko moduan berbaiteko, umieri karen-kara esaten den aurrez aurre berbaiteko, edo hemengo moduko altura batetik berbaiteko, edo jolaslekuan, edo patioan, edo jantokian,
Orduan maila diferentea dagozela, eta eskola, eskolaren esparruan, eskolaren barrutian, goizean 9:00 sartu, arratsaldean 4:00 urtan dagoen umeek, derrigor eduki behar dabela, etxeko antzera eta herriko antzera berbaiteko guneak derrigor eduki behar dabezela. Da, ez badaukez, ba ez dagoela ondo. Hizkuntza planteamendu hori ez da ondo. Orduan, ba, hor gauza evidente batzuk, ba, zorionez, bagoaz, eta gero behar bada praktikan, gauza batzuk kosta egingo dira, baina beste batzuk, ba, nahiko errezak dira. Orduan, zelan bai jartzeko, olako, berbakera kolokial, berbakera personal, berbakera urreko horren adibidezat, ba, ipuña, ba, hartzen dugu. Orduan, ipuña, normalean, ez da bardingan, ipuña, nik hemendik zuberi kontatu, irakaslei, olako, ikastaro batean, edo ipuña kontatu eskolan bertan, begelan, goragoko mailatik, ba, ez dakit, ba, ipuña zerbaiten irakaspiderako edo, kontatu, ba, hobei umeri, edo norberak, norbere umeari, gauean, belauniko, hoean, parau, da, bera, hoien dauela, han ipuin, ba, kontatzea. Orduan, ba, norbere umeari, hoea horrean, belauniko, zagozola, ipuin, ba, kontatzeko modua da, berari, berbaiteko moduri gurbilena, ipuinaren kontakerari gurbilena, izan behar dau. Eta modu hurbil hori da, horixe, umeagaz, beragaz, personalki, berba egiten dozun, ba, modu hori izan behar dau, ahozko, direkto, zuzen, zuzena. Eta hori han bakarrik izan behar dau, ba, hori eskolan be, erabileleike, eta zehetik ez, hogei umeren aurrean be, ba, halako, izkera, modua, erabili. Eta batzutan, ba, jaso, maila, eta zelan bait, ba, aukera ezbarrenetan, maila jaso, eta beste batzutan, ba, batuan be bait, euskalkia, eta bar, hor, ba, enaz hasiko oine zenbat maila diferente dago zen, baina adibide bat ipinteko, naizta mailarik altuenean, zientifikoenean, 10-11 urteko ume bati edo txikiago bati intentatu ba, matematika gazaltzea momentu baten, gero umeak momentu baten larritasun bat badauka edo zerbait da igartzen badutzazu eta azken batean ba, berazkoaz edo eta hartuta ba, ba prakake jastera edo zeo zer egitera komunera laguntzen dautzasunean, orduan zela nahi behar dautzasun umeari. Batuan, tonu jaso horretan, ba ez, pistakoa da, hor, baina oso desberdina da gozela. Edo ba, horretan dago zanean, patioan datozenean umeak eta, haupa, ba, ez da, ipanik, gure umearen irakasle batean, ba, patxi dugu aizean, haupa, patxi, inge, datozenean, umeak orduan zela nahi behar orduan be, ba ez, biztan dago, hori diferentea dela. Orduan, ba, guzti horrek, izkera horrek, azen batean, izkaieraz, gure euskalkia eta gure euskalkiaren azpi euskalki derrikua be, bere mailaketa batean, euki behar du lekua eskolan. Ze eskolan lekurik espada, gertatzen da, ba, gure etxean gertatu izan dena, etxe askotan gertatzen dena. Eskolan beste eredu bat dakarrela, eta etxean entzuten dagoen hori, gero agotatzea geratzen dena, eta ez dagoela prestigio hori. Eta orduan, ba, umea amamagaz edo gurasoagaz diskutitzen, ba, ez dala barikua, ostirala dala, eta ez dala aste artea, edo martitzena, ba, aste artea dela, zetako ipini behar dira, diskusin horrek, eskolan, martitzena, barikuak, horretanok, lekua badauke, orduan, eskolan, baleuke leku hori, ba, elitzake olako konfrontazin hori sortuko, eta konfrontazin hori sortzekotan, beti atzere egiten dagoena, retaguardia da. Etxekoa makalagoa da, alfabetatu bakuagoa dira, eta eskola dakarren prestigioa hori joango da aurrera. Horrek irabaziko dut, etxekoa beba, oso kontzientiak ez badira, ba, bai, bai, guk jakin bestaki dut, da, guri erakutzi bezeuzkoen egin, ja. Eta dakizune bazara, bazara hasiko umia, egunero, diskusioan ez da? Ezin jozu, egunero, diskusioan hasiak eaz, hori nun konpondu behar da bastiro, aztiro, eskolan, hortako da, hain beste urte, han, baina etxean diskusioa sortzen bada, beti ezara ebiliko, hori ez da holan esaten, da, niken jot, ez aizu, neuken jot, eta ba, zaitik ebiliko zara beti, ba, niken jot esaten, ba, utxin, neuken jot esan azuten, ba, ezin jozu holan ebili, ze hori ez da, berbaiteko modua be, da, adin desberdin jabe badagoz, da, konturatzen danean zeo zer, baina azken batean sortzi behatzei amar urte arte, ba, ezin jozu holako, diskusioa etxein sortu, bestela benaikoa burua berot datorten dira, bai arek, eta bai zu, azken batean hor zer dago, ba, eskolan behar da zelan bait, etxeko hizkuntzea nantzekoa prestigia duta egongo dan gunea. Hori guzti hori egiteko eskolan ba modu asko dagoz, azken batean dakienak, da euskaldun zarrak asko dagoz, ba dakienak erabili daiela, eta ez dira mailak bereizten, ez da hain gatxa mailak bereiztea, eta eskoletan ba, hemen holan eskola askotarako ba, antolatu dira moduak, eskolan bertan, ba, bertan dakia zein herritan dago zen, ze konposizio dagoen, irakasleak zenba diren, euskaldun barriak, ez, han bertan ba ikusi, bizka bat eta bertan antolatu. Eta horretariko bat, orain, ba, kaparra da kalderatera itxita, da, ipuña, azken batean, ipuña, ba, modu askotara kontratu lehige,
baina badago, ba modu horixe, ba berauniko ohearen aurrean edo ume multzo bateri, ba harreganean jesarri jinguratzen jatuzune ba kontatzeko modu bat. Ba nik holan kontako dutzuet ipuin bat da gero, ipuin horregaz, ba beste elaborazio txiki bat edo gorak txiki bat edo handi bat, gorakoko bat zelan egin leiken ikuste. Azken baten, ba berbakerarik ez dut esango apalena, bajuena esaten gona, ez direktuena, hurbilena zelan jaso leiken, eta azken batean ba euskalkia lantzeko modu bat, ba beste era asko egon leiteke esan moduan, ze ipuina da, izan da, da beti izango da ipuinaren edo fantasiaren mundu hori umeentzako ba importanteenetarikoa, eta guretzako ez daitik ez ba gure barroban dagoen importanteena ondoino ume da, beraz guretzako ba ez da txarra izango, eta norbera ganera gozatu egin lehige eta gozatu egiten dago. Orduan, ipuin honegaz, ba, sintetizatu gune ez, berbakera direktuaren erabilerak eta gune ezberdinak eta eskoletan antolatu lehik ez, ba, alako, ba, ba, lehiak eta txikiak eta bar, da egiten dira. Eta orduan, eskolak preparatu behar dau, ume hori, etxeko moduan be konteu azuteko aukerak egitzeko. Ni badaki gure umeari gaur esaten baiako etxeko moduan kontatzea eskolan, aregizte hori onartuko. Zelan bez. Hori preparatu egin behar da. Zeraik, ba, alako bien bitartean zuloa dagoelako, eta eskolako hizkuntza, beste hizkuntza bat dala. Okerre dozu zen, baina zelan bai joli hartu dago, eta orduan, ba, etxeko hizkuntzan berak hobeto kontako leuken moduan, han jentearen aurrean ez dago kontako. Hori preparatu egin behar da. Orduan, ba, olako lehiak eta txikiak antolatzen direnean, bai eskolan, bai eskolartekoan, ni berrizen bizinaz da Elorrioko Arriola aretoan, ba, olako hain bat gauza antolatzen dira, orduan, alako lehiak eta han Elorrio aretoan eskola ezberdinetatik edo diferentetatik doazenean, han euren etxeko hizkuntzan bakotxak egingo balau kontaketa, ba, koño, beste prestigio bat hartu guloko, ba, guzti hori, aburua preparatu egin behar da, girotu egin behar da, umeari ezin diozu golpera, eskatu ez zu kontago etxeko moduen, ba, kontago zut etxeko moduen, ara ez dakiz, eskatu zuen hori etxeko moduen kontago, ez da bingo. Ez da bingo, ze etxetik urten da autobusin sartzen nahaz batera, beste klabe baten sartu da, eta beste hizkuntza batzuetan sartu da, da eskolan be, ba, hizkuntza klabe horretan jarraitzen dau, da harari momentu baten baten batek esaten batzu, ez zu etxeko moduen kontago, arek, zuz motxarrak hartu goi, hau zetako etera. Hemen zozer deklarazio batzuk hartzeko izango dago. Edo ez, orduan hori preparau, oso errez preparaulek eskolan da gelan, norberak egunero eskuek eskuartean dagoazan umeakaz, hori oso ondo preparaulek, umeak, ba, oso denpora gitxian, moldauleik ez, norbere helburuetara, helburu batzuk garbi egizkero. Borduan, baina eskolan, ba, holan kontako neuzkizo, gumeatei umetalde bateri, ba, neure gelan, ba, ipuin, ba, kontako zuet, ba, kontaleik en, neu, ba, neure umieri, ba, etxien, belauniko, hoien kontego neskizio moduen. Da hori be, eskolan, alan, entzun be, egin bidare, han be. Hori lehenengo orduen, holan kontego zuet. Bihar bada, ipuini jakingo zuet, baina eta gero, ba, hortik gora, ba, beste salto txiki bat emoteko. Eta orduen, ba, da, hau ipuini hau, bide batez, geure ipuiniek edo, ipuini universalak oso onatie, edarratie, benik oso, maite doaz, zelan ez ba. Baina geure ipuinen falti ebe hon lehike, geureiek, hemen ez dut esango inganera nundik etorri dien, bierba da Kaukazia dien etorriko adie, baina ez da gira, ba, guk ea asimileute daukagu zenok edo, guri ba, hemen Euskal Herrian sortu edo kontaktu izan diren, ba, ipuinek, be, kontetan die, aski, baina, izan lehike, beste ipuin universalen onduan, ba, juauak edo apalauak ez dira inbeste publikatzen edo ez dira inbeste bai egiten dira aleginak, ez da, baina batez be umearen gana ez dira inbeste, ba, txano gorritxun moduen, ba, ez dira inbeste helduko. Gatsa da bierba da, ze txano gorritxu deko zan, ez dakit, ba, zehose egi da, ipuin universala eta famatua da ona. Baina bada oso orduen bakur bat aleginen geuriek guri, ni edo zein ipuinen aldena, baina geuriek, ba, konteu, dorrek uste baso. Ba, betu, ba, gure umiari nigizta itxakule ez da, itxakurre etxin euki, apurua basarra inguruen bizire, baina txelinen rotana asko guztan jago, da, hain zuertez neuri be umetan guztan jatena. Joño, zelan izalegi, ba, ordu tikuna, paseoik, ba, urten mordua paseo, ba, zelegi guztan jago asko, ba, ez dakit, baina hemen esango dien, ba, referentzia asko, ba, ez dakos, baina guzti guztan jago. Eta txelinen rota, ba, txakurtsua zen. Da, zelegi txelinen rota izena, ba, txelinen txin, jebintz zelako, eta horretako zelako. Hori, eusek garbitzea horik, txakurtsikize, bizkorra, uletzue, da zurre, solize,
txakurtxiki guztizek dien moduen, da errotako txakurra egiten dien moduen, ze errotan jente asko egiten da, atzera aurrera, da batzuk ekarri geroan, baina bestatzuk ekarri baino gehiago eroan behiken dabe, eta oiluak eta bar zainuen bihar izaten di errotan, da handapalak eta gauze asko da horretan zaintzeko. Da errotako txakurra epa solide zen bide, da alako zizan txilin errota. Da hain zen solide ze, bere errota inguru ez ezik, garek beste urrunako maztarrate, ba, uznati eta guzte dutzen jakon, debi egizan, errakontuan gora, da handi gora, zer dauen uznak eta harakatzi eta handi bueltatxue gehi eta azken baten, ba, etxe zaintzeko, etxe inguru eta urruina bezainuen bida. Da olako zizan txilin errota, da abizu zen errakontuan gora, eta gora, eta gora, eta gora, alako baten txori bat entzuduan kantan da, baina, kantu, harrago zamarra behitzen dut jakon, pixkate, bitxizi edo, nobeda dielez, entzakon, da, gehatu zen entzuten da, ze hon ondo haitzen. Horreatu enbizua ba, lehenengo lehenengo zera ba, txakurrene zena ba, nio, xili-xili gurratzen malaz, hori txori txori, txak, harrapo ingo joat, janeko joan egedartu hori. Da, urreatu zen baina, apur bate, benielako zi edo, zeo zer, tristurielako zi ezo moduan, txori zen kantuen da, ze ban ondo haitzen. Da, txakurre belarra zego, zolizu egiten dago, eh? Ba, joan zen aurrera txua eta horrentxe berba batzuk apur bat ulertzen hasi izan da. Barrabana entzute baina. Ze, barrabana, ze paseo gorba. Ze ban ondo haitzen da, joan zen aurrera txua eta aserize bentzuan alako baten. Aserize eta barrabana hor txizo ze paseo de. Urreatu zen gehiago eta alako baten bakarri bientzu. Aserize barrabana gumiega uste, aserize barrabana gumiega uste. Txorize kante ban triste eta negar bera. Orduen, txegin errotari errukize zartu zegoen, joan honi gau txoritxu egu jateko espiantzea egizua, baina honi jati bari, honi behar honi, pasu zegoen zer da, laguntzi meheziko dut eta ze pasu zatzu, baiz aixu argitxe ba, azeri barra bana txorikunetan aga uste, baina azeri barra bana zelan txorikune jan. Azeri zegeztaki arbola egoten da. Bai, baina txorizek eta konta dutzen ba, zelan azeri zegeztak esatzen ba, bota egizu, txorizeri, bota egizu mue bat, ez nizela botako zutu gumie bat, alizan txorize kontutan zabile. Ez totzu botako txorizek eta bai, ez eixu inegarri bat, ondien ez totzu botata, txili nire, bai, botatzea zanna jauztez, bai, ez zelan jauztez bat txori guztizek, argolan, txori abizie, behu argolien puntan dago zute, bai, bai, ez azte txorikunua botatzen ez botzen, argoli irein, botain goda bela, eta dana jauztez eda, da ordu bat botan bier izotze besti, salbeti erren. Da botatzen txorikune bat, da, aja eban inazerizek, atzea barri argoli, bota bigarrena, osdantzin dara gangutzua zarboli botata, da atzera bigarrena da, botan bihar isotzen, dolantxe banan, ba, txorikune guztizek, botan bihar isotzen, eta neguen, ba, txori kontzol, bezinik, nehar baten, da, zer izan esatzen, hori eitzue, o, txilin horretak, hori eitzue, bueno, ez dut esango, tranquile goterik, egoteko hori, ze, tranquile goteko modun ezaz, da, posik egoteko modun, bez, baina, nahi gori azeriz hori harrapakoto. Bai, ez da zu harrapakota, behin nire, bai, zer izan da, ez da zu harrapakota, ez da zu harrapakota, jorri, ez zelan, ez da zu harrapakota. Bai, ez harrapakota, lekozuko zuen, ibak, eta horri beste guzua, zei guztan jakon. Bai, ez da zu harrapakota, baina da harrapakota, baina zer, humi edara kantzik. Beno, humi ejanta da, soin horrek ez teki erremedi juri, baina humi en jalie, ahe bauko erremedi juri, eta nik ahantzako bauko eta erremedi juri, eta topauko nik, harrapako nik hori. Eta zer lehen harrapako zua? Zue egon hortxe, zu hili egon, zu ezin egarrik. Zer ostan zin, azeriz, eh? Bere muztortxuek eta bere luma agarrotzen da zure negarrak eta entzuten aposikoa, zu hili egon. Ni etxera jongunaz da, egon apur baten. Hon zan txilin errota etxera, errotara, da ere baiek izan, gaztontzi zen nun egon, gaztaiek, egin barrizek, egin txarrak, da sartu zen, osteko atezulu batetik, ati eba, bazarriko eta errotako ati ezek londo itxi bezdi egin, da, toko gama bilartie. Da, gaztontzie, han ikusi ben, bat, gorri borrize, hori horize, koipetzue eta egin barrize, ez azerizek, hau, zoin farti botate bana, hartuko nolago gazti bat eta jontzan erreka onduen gora. Da, txori txori han egoan izilek eta. Azeri izu mozu eta, ez, abadu egon ezkero juntan, ze maden pora ino zuzuk etxakik. Ez, etorreko da, etorreko da, etorreko da. Da, zerri gotuzu bat, baiu, hauze gaztei etxiko nik hemen, da zu isilik egon, eh? Zu gapur bate ni horti gora nuien indazera eta albora eta abixe gulan kantu, baina ez negarrik ezen, eh? Hori harrapen biote. Da itxi joan, ba, gaztai hori, ba, bidien erdi zen. Erdi zen. Txilin horretak gaztai, eh? Erra. Hori ze, koipetzu, eh? Zaine botate bat, ba?
Da zebetxe gaztai eguzteu. Da, bazioien, bere muzturtsuek arbitu ez da, bere buzten ari dain ez da, ja, nik eguzioa gaurre, gozare eta, buf, hau doge uneta. Jose joe, mea, zein ez, zonbo gana lako, zue. Oño, errotan ikuno ezarriten zonbo gana, baina, usein jo baino geiz jau sekule etxakon zu hartau, eta, jo, hori xeke uzeko zu izango bata, buelta iban da, hortxe zehau zertxako. Datzera, useinen, atrasen jore useinen bueltan ba, bazioen, berutzu, noin bera, hortxe zehau zertxako. Da, joan zan, joan zan, joan zan, da, han, nun topetan daben, gaztai biribil, biribil, bidien erdi, erdi zen, koipi da bezula, ia euskizi apurgate, berotzen azik eguan da, koipi da bezula, uuuu, ia zebize, hau bai hau, lehen txorikunek, doin gaztaie, oso osoa, korri horri horri horri, biribil, biribil, olak horik, azizan gaztai jaten, da, bizen mitjartin txilin errota zei joan, a gaztai itxi joan, da bide bastarrien gehatu zen, ez zunte, hil jebale gurez, biltzat, han, eta zer izan gazta inguruan ebilen, da inzituen bere zeremonizek, da bere ritualak egin zituen, ritualak erremonez, ritualak egin zituen, da, han bueltan gazta egin inguruan da, nondik heldu gutxeatun ere, jeba, lehenengo hainkadie gazta iku horra emoti, kostain zekon, baina lehenengo pikiartik gautzen nien, gero ba, apurke, apurke eta, jo, gero rea, zati bat hangutxea, bizar gutxeko joa beste baina, bai, zera, zati bat eta zati bat eta zati bat, are, bazti bat ziru bat dana, jai, ban. Da, gazte jozu janta, bentze, ba, zer izetan, lehen lautxorikune janta, zelan gehiatu zen. Hau dugu egune, lautxorikune, doin gazte jozo zuen, olagori, olago egunik. Da, bete-bete egin zen, arrokara galanta iban, oin noki zenko zegoor bendizien gora. Lauri bezartu zeakon, lau bizuat. Bide bastara gajon da, lotal ditu bat egin, hausen hartu egin, gero egun honi horti gora, fresko, fresko, juntzeko, freskuren. Da, joan zen, bide bastara gara eta, hene, zer da kontu eta txilein errotan? Da, behitxotzen da, hene, txilein errotan, hile, holak hori, hause bigenduan nire kontrari jori gandu izan, lehenengo txorikune, gero gazta iozue, doi nire kontrari jori gandu izan, amin, hile, holak hori, haren bueltan behin zikion, zeremonetxe batzu, ahi, txilein errota, barra bana, barra bana, barra bana, amaika goze paseu ere biztakik, barra ban horrek, egu makina bale guten da zirkuluten zartu izaz da niri, zirkule bez da nik, makina bider usiatu nok, da makina bider niri, ahi, gaur behitik, da, ze paseu dute zago nahi, ahi, hilge, da behitutzen da, azpan ezan urrela zen baina ez, hilge zago, ikutzen apropa da, hau hilge zago, hau garbi zago, hau gort dute zago, ahi, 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 horako egunik, ontsengoan ikiri, egi usta zen, egure zapokari guzti zen, bengantzi ontsengoat, erartu ontsi eta pentzeuan, eta txixen bitxea belarria pentzeuan. Ia, ontsi, txixen bitxea belarria, txakurreri txilin horra den, nok belarria txixen, ontsi bai ingo txiatia, pixka bat garaune garbitzen txako zen, eta ontsi ikusi gondizelago kalamidea di, pasitua zen munduen destak izarra, balak izarra, bai bila non salto gata, puta. Bueno, altzeuan berean katxua zer izek, eta bineuan belarzen pare-parien, txilin errotan egoan, eta azizan txizeiken, eta lehenengo zirztatxu belarriak justen azizako nien, ba, txilin errotak apura ditxizu, txizeiken, da, azer izek, baxo egin ustu ez, talako baten txilin errotak, tak, zabaldu ju belarri jok, edo zabaldu ju begi jok, eltzozo pitilinen dik, eltzozo pitilinen, baina zelan eldu, zelan eldu be, azten da zer izan, txili jo gata rantzak eta diar gata, ai, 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 baina bestiek eldu da ondo eldu daugun, da, eldutzen handik, behitxotzen mina zazeritze bezia mohien tondiri egin, dalako baten zamie ingurute pasuziako nien, gau, eldutzen zamatik, zazeritze horre txilin horretak, da, antxe, hueltamon, da, txilin horretak, zazeritze antxe joan, da orduen txorizien kantu beste modu bat egu egizien ziren. Are bai are kantu alezek, ez guzti zalezek, baina txorizek, ai, oin bai, oin bai, oin bai, azerizetat libre, nik urrengo umiek eta urrengo abizie, oin bai, oin bai, oin bai, ea beste kantu modu bat, ba, egi ban. Hau da, txilin errotan, ba, egin. Da, neute inotzuet, nik ipuin zerrenda bat egu genoan, da, zei, zazpi, sortzi urtegaz, ba, zerrenda bat zein aukeratu, beti hause kontrola zutuzten lehenengo. Hause, txilin errotana lehenengo. Gero urte batzuk aurrera, ba, honela, ba, beste batzuk eta beste irudi batzu sartzen dira, baina, honek, urtietan kontrola biharri zintu nik ulan. Da, beti guztizakoa. Orduen, ba,
Honek ipuño, geurietie, eta hemenkuetie, mundu guztiko bizelik ez, jakin ez, hemen dauzen elementu eta txakur eta zeriz eta erroti edo horretan, ba, beste mundu bateko, beste edozein mundutako bizelik ez, baina, ba, geurietie edo, geure, ba, tradizinio dati jaso eta entzun dugu zen dati. Hau da bat, eta on, ba, nik fotokopizie, pare bate, edo behiz, voluntarizo, zabaltzeko, ia, voluntarizo, zabaldu gotzuet txilinero tal, baina beste banatu, beste modu batera. Aurre jarraitu horretik, nike esangurotan lehenengo gauza importantie ez da hori batez, baina olanpe, olan berbetan, bakotxak bere euskalkizien da, bere azpi euskalkizien da, bere herrizien, olan berbetan be eskolan entzutie gauza edarra dela. Eta egongo di irakasliek, egongo di umiek, olan kontetako gauza diena. Orduan, hau berbakari hau eskolan entzun bida. Ze eskolan entzuten espada, etxekoa, prestigio barik geratuko da, eta ganera bizi mitiartien zui bat edo zulo bat dengo jaku eskolako berbakerie eta etxekoa da bizi mitiartien zuloa. Ez dago hor loturarik, ez dago hizkuntza bera dan ize kontzientzirik edo, ez da hor zulo bat, hori bat. Baina hau berbakerie hau da, ba modu hortara entzuteko, da umi ekontako ba ondo, baina egunen baten ume bat ere akortan batxako hau idatzen bidabela, orduan zelan idatziko dugu? Olan, nik onte goten moduen idatziko dugu? Ba ez, ezin da olan idatzi. Baina, esango zu, bai baina hau berbaikiko bakarri da. Ez, baina, zu, euskalkize, berbaikiko tentzuteko bakarrik ez. Egun baten ume batek eukileik, eta eskolan be, egin leke, ipuin lehiak eta bat, ba bizkaia zuruen zelan idatziko dugu? Hori beste problema bat, handiz da. Eta idatzi lehike, ez dakit, modu askotara, bikera bintzet. Bat, zelan bait, ahoz entzun dabe zenak, arau batzun barruen, berbak osorik esan da, orduan idazten dabe nien, baumie batez behar txikitsua badi eta bar, ez dakit ze behar bada, berbak nune bai be, zein bizu eta behar bada zein bizu bat ere jaztuzu. Hauin zein bizu ba, hauin zein bizu bat da. Orduan, berbak bere izten jakinen bideu, kontrasinioek apurtzen edo osotzen jakinen bideu, ikasein bideu, ez bost urtekoa, baina hamar bat urtekoa, pa, egin bileuke, hor ba. Ez dago esan biherrik, prozesu bat daula, ezin lehio lan iatzi. Eta idaztekotan jakinen biko dugu, berba banatzen, eta berbak osorik idazten, eta osorik idazkeran, ba, deklina bi eta bar, ba, ba, arau bat zuen edo zelan baiteko kriterizu bat zuen arabera. Orduan, hori, idazteko, ba, apur bat, preparo enbiko die, ez golpera, preparo enbiko die, egun baten, ipuin lehiak eta bat atorren nien, nahiz eta ikasketa guztile batu enein, nahiz eta berake etxeko izkuntzan oso ondo konteu bier bat ipuinek, baina egun bat ibestera, ez tegu ondo idatzeko, ba, preparo enbiko apur bat. Emonde egun, ba, pixka bat, ba, idazteko be, ba, badakiela, badakizela berbake bere izten, bestela be, ba, gitxigola bera, ba, identifiketan dabela, hemen erabilo egun izkuntzi, ba, eskolan darabilen, izkuntza akademikoaz, batuaz, edo bizkaira jasuaz, identifiketan dabela, eta ba, ondo, alego gara maila horretaraino. Eta maila horretaraino alegetan gauzen bitiartien, hemen dagoena be, egin lehike. Eta ordu honen, bertzularitzia zebateko zei ikusi, baina nina zoen bertzularitzieri buruz hemen ez da bertzularitzien promozinorako. Hau da, ba, modu bat dalako oso dotorie, oso atzegine, eta obligeo ikendabelako bai irakasli eta bai umie, zelan bai neurtute
batez be neurtute. Herrimieri, ba, ez hainbeste importantzimo, baina neurtu bier badau, eta berbak osorik edo izkera jaso samarrien, nahiz eta kontrasinio batzuk, hemen ba, gehizena, ba, ebiteute dauz. Baina, enbier bat joa proba, berbak osorik esan bier bat joa, natural dondo esan bier bat joa, holan neurriz eroaten, ba, zelipurdi askon bikotxu, luzatu eta tiratu, eta batin labur da bestin luz eta orduen, ba, ordezko, ba, baliabideek erabiltzen ikesibiko dau, eta ez da uste bezeie, uste baizen simplie, baina, ba, nahiko simpli imotun da, baina ez da hain simplie. Eta ikin bada, nik kontaudetan ipun jau, hemen modu ontara, edo beste modu batera, kontaudetan ipin jiek esan gure dau, hor hainbeste egitura, itxi, albora, beste bat hartu, sinonimoak, silabak endu, gehiu, egin jala. Ba, hori guztiz hori, da, zelan bait, alan era, atsegin baten, guzteu jaken ipuin bateaz, hori, ba, idatzike eta apur bat neurtuta eta kantetak modu ipin jieda, atsegin baten, atzetik egin lehiken ariketa bat. Berri horrien, hau be, horra esiko da. Baina, izen lehik, hau. Orduen, hori guztiz hori, zelan egin lehik, jakine, hau, tai, boste dozei urteko egin, ba, esengo zuen, baina behatzea mar urteko egin da bai. Orduen, zetako dau, berzo zaletzeko? Ez da, nire elburu ez da hori. Baina, berzo laritzi eskola guztiz da, zelan bai, jemoten da, eta euskera askotan eiken da, zehau zer eiken da, leku askotan eiken da, behintzat. Orduan, zehagik ez etxeko hizkuntza hori bera, edo batuen, idazten dagoen moduen, intentau eta orduan, ba, ipuin bat esan dugu, elaboro eta pixka bat era jasuagoan, eta ganera, neurtuen, da ganera, kantetako moduen ipini. Bueno, ez da norberak esan biharren, dira oinamen esaten, abelien elburu guztizek eta hauen bielu, ez, nire etxako lago hori, ezar esan bihar, bueno, oinago ipinen bio idatzik, ana gertuko die, zein bizu eta, bai, zein bizu holan, ezin josu batera idatzik, antxa gertuko die, berak erakutzeko dugu, bidiek erakutzeko dugu, ba, zelan joan. Eta hori egindakoan, edo hori eiken, ze hau, eikie bera da, eikie bera da importantina, eikie bera da emunkorrena, ba, ipuin hau, geratu lehike, ba, modu ontara, eta hemen, ba, errima pigaz ipin jok, ba, ez konpliketi jarren, zazkion baten, ba, errima pare bat aurkitzie, umientza pesta gatsa, hemen gatsena, ondo neurtzie, da, geuzie, natural zamar eroati da. Hori agatxena. Da herrimi, ba, ez da bela herrimetan edo, ba, katua eta txakurra epini da bela, ba, etxio zu makien. Zegun zen maliatan. Dago zen. Baina idazten dabena, neurtute eta ondo, olutxo, egon dekiela. Orduen, naik ez, entzun dagoan ipuin hori do, berbakera hori do, txeko hizkuntza hori do, euskalki mintzatu hori, naik ez, ba, beste bari, ba, jasoen, do? Jasoen, biko zuen, ez dago, beste modu bateri idazterik eta. Eta ganera holan ekin baduzue, orduan, ba, hori egindakoan, eta hori prozesu bat da, hau ez da, espentzea, ba, ordubeteko, ba, klase bat egin gozuenik hau, hau prozesu bat da. Eta hori egindakoan, ba, kante behin lege, eta esate bat ere, kante behin lege, ba, holantxe. Basantxakur polit bat txiki baltzerana, bastarrak uznatzeko grazia eukana, adauzi egiten eban txilin baten gizan, errotan bizi izan da txilin errota esan. Honetan jube gero, errepika bateko, trean lan, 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 da joan lege, bat txantatzen. Beinan abiatu zan basoan gorantza, mendian esploratu gura eban antza. Txori bat, ez entzun horre txarto, zun, ez entzun. Txori bat entzun eban kantu arraroan, hain kantu tristea zen negarrez egoan. Danak ez dugu zehingo, baina hiru lau bat, jadan ezkero doinu ezue badak ezue, lau bat kantean bioz danun hartien. Txilin errotak zugatzazpit idinotzo, zeri negarregiten deutzazu txoritxo. Lehen baino minduago dino txori amak, azeria jandeuztaz txorikune dana. Txilin errota dino zelan umeaken, azeriak ez daki arbolara igoten.
Orduan txoritxoa kontatzen azizan, azeri barra banak zelan esan eutzan. Bota idazume bat gozeak nagota, ostean egin godot arbolea bota. Ume bat bota deutza minez abilatik, alan beste umeak salbatzea gaitik. Holan duan, orduan doinu honek, ba, txandaka hilik egero badauka tralaralaralan, tralaralaralan, ba, doinu honetan edo beste batean. Azken batean, ba, umeak kantau leikien batean. Hori da kantatzeko modu bat. Hau da azkenean, ia jakina, egin duzun oro bat kantatzen da gozatzen, baina bien bitartean aurkitu behar da gozamena, baina oin, ba, gozatzen gabeiz, egin dagoan, hori dana kantatzea, da euro egin badabe, da euren kolaborazioz, da zu laun dain badabe, da dotore geratu bada, eta dotore geratu arte ez tozuz kantetan ipini bier, zelan edo alan, ba, han gauzek ondo esan da, ondo ipinike egon bidabe, orduen, ba, etanen gozamena da, da dana egin jabe. Baina ez da bakarri kantau, kontau egin lehik egon, bastagit jarraitu lehik eolako zelan bai, zen neurtute dago nien, ba, alako pausa doako kadentzia batzuk eta ritmo bat eta eroaten da, eta konteu behin lehik eolan. Orduan azeriak santar barra bana, januna behin. Amaika bai. Orduan azeriak santar barra bana, ajan eta dinosta, bota bigarrena, eta ala nazeri santar barra banak, bueno, hemen txoriz da bilu berbetan, eta ala nazeri santar barra banak, banan banan zande ustea txorik unetanak. Txilinia rota dino, lasai txoritxua, neuk arrapatuko dut azeri gaiztua. Txilinia rota harindua errotara, eta isili-isili gaztaien gelara. Hainbeste gaztai mota urkituri bertan, ederrena hartuta bizkordator gueltan, gaztaia itxi eban arboladei gurur, bidearen erdian usaintzuta zamur. Gero bera etzun zan bastarrean trabez, egotez notan baina hilda balegolez. Azeria mendian, bueno, ni apurra daurri numie balegolez nabil, baina eilik ez amen zinkurin gehiabez, humien aurrien, baina ba, zeik ez du zinko bolo gauzek, ze. Eta ba, holan, kontau zein keba, ez taipa, holan, Azeria mendian goraz doa, baina bat batean hartzen da gazteien usaina. Baudok usaina dino erreka unduan. Noan barriz behantzaia zer dagoan, jatzi eta gazteia! Hauzte bakua, azan azeriaren posata saltua. Jaten azizan eta jane ban osoa esaten eban, haudo gazkari gozoa. Lehen txorikunak eta gazteia ganetik, holan etxuan ian jaio nintzanetik. Azeaz eginda muzturrez aurrera lo egitera doa bide bastarrera. Badoa eta zelako ustek abeaze, txilin errota hila topatu dau luze. Azeriak ezin dau posean agortu, txilin errota antxe ikustean gorpu. Hemen txilin errota inoan aidera, nire areri honik sortzen abera. Txorikun eta gaztai hau gero postrea, gure txilin errota hilda ikustea. Horain egingo deutzat txisa belarrira, holan bere garauna garbituko dira. Asten daba egiten txisa belarrira, txakurrak, txakurraren begiak tak zabaltzen dira. Txakurrak heldu deutzo, gruzpitilinetik, azeriak ezin dago alde inganetik, azeria didaraz, aiene, aiene, eta txilinerrota gozoa dauka, bai! Azkenean txakurrak bera jakin zelan, samatik oratuta bertan hito eban. Txoritxua orduan zigarraren puntan, poze zoratuta lez azten da kantetan. Hau, batxilein errota, txakur txokutuna, azerien. Ia, galdu ikena zen. Hau, batxilein errota, txakur txokutuna, azerien gozeti libratu gaito. Hau, txoritxen kantuen imitu lehik egitxua bai. Hau, batxilein errota, txakur txokutuna. Zeure, badakiz, Azken baten zugamen txartu irakor, zeure, badakiz, Azerien gozeti libratu behituna, gaurtik izango zara txakur txapelduna, azerien izua, txorien launa. Da. Ia. Bueno, zuen aurrien olako zera egiten az, asko atrebiuten, baina hemen ba, paiazukari asko ailegez, Da, hemen az atrebiuten ez duzten hori be natural urtan. Ia, doin izango zuen, ia. Olako gauzek, euskal literaturan be, egin dira. Eta esango zuen, ba, zeik ez dauz, ipuin guztizeko lan epintzen. Ez. Ez. Geuzi ez da bizikletan ikasi dabenari behitzie. Ez geuzi da bizikletan ikestie.
Ba, ikeskeran gozetie. Orduen, ba, hau, oitxura ondiz egon da, ipuñek, modu ondan, ondo dau. Ondo dau. Mobelek eta bar, ba, askok. Fabulak eta alegiak eta egin izan da bez. Orduan, hori da produktu bat eskaintzen dozune, egin lege. Ez, ez, ni beste gozu bat esaten abi. Ni nago esaten, ahosko kontakera zuzenetik, onaino eurekaz batera eroatie ipuin bat. Eurekaz batera. Eta gero ba, bier bada ba, eukileg ez. Eredu batzu, irakasleik eukileg ez, boba, nipinileik, eh? Eukileg ez, baina honek ez dutzu ez erkonpontzen. Hau, hau irakasleik berak umiegaz enbideu, txartotxu hau, hobetotxu hau, baina bintzat euskeraz, da euskalkizien koherentzia bat ez, ondo esan da, eta ba, holan edo beste modu batin, hori da enbidana, bisikletan ikesi enbida, ibiltzen. Da ibiltzen ikesi jaz, gozeu bida. Eze, bitu, ba, honeko milioen zelan ikesi da bisikletan, bitu, da, ikusi, a bisikletan bada bila, no, ondo, oso ondo dengo da hori ikusti, eh? Eta hola goipuñek, presentu lehik ez, egin jebe produktu moduen, nina hau esaten bestie. Ta hain zuzen, hau, ba, ni neure ideie, ba, danipe ez dote, guztiz esango, bertzolaritzi eta abar baleko askota deitu izen da ustei, irakasliek eta magisteritza eskolako ba, batzuk, batzuen buruen bertzolaritzie modu ontara erabiltzeko, hau da, ipuñek edo zelan baiteko kontakizunei sekuentzializazio bat, Jesus hori da, brebia. Antxe, entzune banda, ba, sekuentzia baten moduen, kontetako moduen. Ez da, orduen, ba, maila ontaraino, ba, edo zein irakaslek zelan bait intente leike, maila ontaraino, zelan bait eikie. Orduen, hori da, ba, eskatu doztina, deia, ba, engu zu, aprobie, ba, da, bai, egin leike, hau ez da bertzolaritzi, eh? Hau zer da, ez da, hau da, lehen esan duena, konta dugun, ipuin bat, hau zau, hoi aurrien belauniko, edo umez, inguratute, konta duguna, ipuin personal, direkto, urbil hori, ba, maila jasuago batera eroatik. Eta hau da, ja, ipuin horrek eukilegin zelan baita esateko mailari jasoena, eredua. Horrek ez da usan gura, mailari ondena edo ondoen kontatu dago nahi, baina hemen, berbak izi izi tanak osorik esan da dauz, bueno, emoten dau, ba, natural daula, emoten dau ez dauz, ez dau txarto, txarto ez errez dau, oin, ondo dauena asko hobeto kontolege hori jakine, baina hemen eredu baten indi dau. Ba hori ze, ibilbide hori, hori, umiegaz batera, edo ikasleigaz batera, da ez da, derrigor umiek ez da nixen, eh? Nik hau, honen antzeko, ba, irakasle egin egin ebasen, da eure hori gure eben, hori izkatzen eben, eta hori ze eiken, ba, alegin jo ginen. Ba, orduen, ba, hori zen golitzake, ahosko izkera zuzenetik, eta ipuin bat hartu dugunez beste kontakizuma bizen lehige, beste edo zori zen lehige, maila batera, azken baten, ba, holan kantetako moduen epini. Edo kantetako moduen ezpada, ba, idazteko moduen behintzat, ipini bikotzuzu, baina kantak moduen egiten bauzu, ipinti bauzu, hemen holan ordenetan da geuzek eta aldatzen da ordeni eta neurtzeko eta geuz askoen biko da, hemen hau holan ezin ja holan gehiago gari gebini. Hemen mile buelta mon bizakos gurueri, buelta errezak, irakazlegi garbi joki bideu zer gure da ben, da jakin bideu korregiuten be, baina mile buelta mon bizakos basile bat kentzeko eta ba, enbiko die, egitura guztizien, sinonimuek eta abar da besti eta baik elipsisek eta aditze jan, aditze ipini, ba, ondo neurtute geratu egiten. Baina, bera hori egiten dabilela, edo zu hori egiten zabizela, ezabiz horre guztizok, kontzienteki eta jakinki kontu ez nio jamen, sinonimuen bilen azabek. Ez, ez, bera, topo oso gotzo, ba, hau, hamen berbara sobraten jat. Ba, topo isu beste batia irukua, dauen, edo orduen ba, kenduzu zila bat, epinzu bikoa, da ez da, bere sortuko die hor danok, han sortuko die. Da hori dan hori eikie, hori da, orduan, zelan bait, ahosko euskalki hau, ahos zuzen, etxetik eskolara, aile gau dana, eskolan gero, ba, pixka bat gora ho, eta oso gora, jasoteko modu bat. Eta hau, amarra maik gauteko umiek, oso errez egin leki, eta orduan, holan idatzikie deuken euskalkize, identifikoko dabe, batuaz be, batuan ekin badabe, eta hizkuntza bat izango da, baina zein bizoen jezizia zuzertara ezti eta hori, hori izkuntzi hori, ipuinen kontakera zuzeni entzun da bena, batua gaz, da irakurtzen da bena, za testu eta izkuntziaz, bat ekie, ba nahiko gatxada, ze hor bizin mitjartien, ba, zulo handi bat hau, bat ez be, etxien, ba, sortzen badala, konfrontazio bat, etxeko berbakeri eskolako eta bar. Orduan, ba, modu montara jasoten badau, ba, bere euskalkize, maila guztizetan, eta maila guztizik esakeran ez di, maila asko, azken baten da, kontakizun zuzena eta direktu lehenen joan moduen, eta gero, berbako zogu izan, eta gero neurtu, ez da, beste, mila moduko aldamin hori izta horbize mitjartien, eh?
Ba, orduan hori ikin bada, joño, orduan haue, haue euskerio, haue hizkuntza bera da. Ba, batien izango da, ba, etzun, da bestien, etzan. Ba, no, baina, haue hizkuntza bera, o. Batien izango da, eban, aditzen laguntzailein, ba, hau, diferentzi, baina ordureko, hori guztu joan jordeko, ba, eukiozu, eukerie, hain, ba, gauza esateko, eta hori natural, natural jasoko dabe, da natural, natural, eingo dabe. Bueno, ba, nik, hause, adibide modu hau hemen, azaltzeko, jo, eta batez be, animetako, zueko lagu gauzak, eiken, alegintzeko, eta zu, eskola bada, hori, gauza asko itxeko, ez, hiru urte digazit, jo, eta mar urte, eta jenti, estudi joan dabil, je, da, ondino gero, be, jarra jugin dabe, eta zu, gamen zabizik ikastareko eiken, beti abizik esten, ni, ia, desigitan, hau, nozu pinik ostan ikastaro bat, ia, ikasizik, aztu da iusen, apurbe da azteko, ze karga jugin dabe, pixu, beti, beti zabizik esten, dabe, joan ondino ikisten, orduan, pentsau, ba, horren danen barruen, ba, geure etxeko hizkuntzie eskolan beregunien da barregutieko lekurik iztau, egon goztaba. Eta ez da modurik apruatorik garatzeko eta pixkaba gora eta ez da bida linguztek eta alde bat eritxik jabar da, ez da bai idatzi geholan da, zego, ba, hau esaten dana idatzi bier bada, ba, ez da hau mile modu idazteko modu zerik. Edo izen bide hau, ba, zeo zerre, ez du izo enografikoa dikin da bilera, bantxe jaso bigo juzera, baina bestela, berbait jendogun idazteko, ba, asmute dauz, inventet dauz, orduan apruat, ba, bideratu dizu. Eta gero zeo zer gehitxu hau, jolaz hori do, joko hori, gehitzen baduzu, eta neurtu daipin, joland, ba, gauze dotore bat ekin bozu, eta zarik eta txubaten, ba, zure humiek zeo zer irebazi, edo zariz espada txalduak, edo alako liura bat sortu hau zebadabe, ba, inde dau. Orduan honek, ba, ez die, hain gatzak, ba, da, kontzientzia, eta, ba, prestazune edo, pixka bat, gogu eta gana, geure duzi da, da, barrutik eta odoli indarbagun eta, ba, ez daip, ba, berezko atzegin edo plazer bat egon bihozkun gauzi da. Da humiek, humiek, ni humien intzela, ni abadi izen intzen oin dalago eta maosturot dalago kontuek eta kontan gendu zen, da gaur beha esik eta honet beha esik. Humiek orduak eta gaurkoak antzeko batie. Naiz eta telebiztiri begiregon, da naiz eta gu karratilia o txirringolia esgola eta bere bili, baina gure burue, da oinko hamar urteko humiek, tresnak eta urgin dugu zen edizentri, baina humiek, humiek, humediek gaur beha. Da, humiek, hau, da besti eta edo zer fantasizia edo zer. Orduan ba, umiekin, behintzat egin lege. Da, esan dudan ez, barruntekon gauzerik importantina, neusizek harinu, barruntekon gauzerik importantina, umie bada, barruntekon gune, ba, edo noaz egin lege. Ba, hori xe, nire aldetik, ba, besterik ez, da zeo zer komenta gure gozu edo gehitxu edo gitxitxu edo beste erabateko aprobatzu egin lege zelego da bar, ba, nik neurie esan dut. Bueno, ba, espadeko zu beste komentari horiek edo...